Kaixo, egun on guztioi, lankideok, ikusentzuleok, atzo urria estreinatu genuen, eguraldi polita izan zen, berorik ez, Nafarroagoan 26 gradu bai, baina iparrean 20, 21, 22koak izan ziren, eta gaur aire masa epeltxeagoa datorkigu, haizea bera ere ez da horren indarrean ibiliko, eta hori dela eta termometroek gorakada polita egingo dute. Leku guztietan 23, 26 azpiko arratsalde, bero puntukoa izango da, goizean behelainoa ohiko lekuetan, atzo bezain trinkoa ez da izan, da lehentxeago jasotzea espero dugu, eta gero laino altu batzu pasean izango ditugu, hodei trinkorik ez du sortaraziko iparraizeak, ziertzorik ez da sortuko, eta hori dela medio esan duguna, ez da, gaur urriaren bigarren eguna izateko, arratsalde, bero xamarra, ez da, 25, 26koak ia Euskal Herri osoan, itsasertzean, Donostia 23, Baiona 24, eta gero gainera arratsaldean brisa sartzen duenean hori baino freskoxe egongo da, baina urrian oso ohikoa izaten da, ez da, hor 22, 21 temperatura izate arratsaldean, goiza freskoa berriro ere, Bihar goizean, temperatura epelagoa izango dugu, bihar hodeitza desente trinkoagoa, gehienak erdi goi mailakoak, tarteka behodeiren sortuko da, eta hori ipar-mendebaldeko haizea hasiko da, beraz kostan freskoxeago, baina oroar euririk ez, eta asteburuan azkenean badirudi, zehaztuko dugu, baina larun bat arratsalde gau partera arte, ez dela euririk sartuko, igande goizaldean goizean busti, eta gero arratsaldean pasa, beraz euri pixka bai, igandean freskoago, baina ez oso asteburu makurra.